ezer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiogu Nafar gizarteari zentsura mozioren alde bozkatu zuten talde parlamentarioei eta jakina Juan Carlos Longaz autagareari berak jarri baitzion ahotsa Nafar jendartearen gehiengoak eskatzen ari duen aldaketari eta baita ere berak mai gainean jarri zituelako aldaketa horren oinarriak. Atzo agerian gelditu zen aldaketa posiblea dela eta alternativa sendo bat eraikitzeko aukerak badaudela. Atzoko eztabaidan agerian gelitu izan zen alde batetik UPNren isolamendua. Barzina bakar bakarrik dago UPNren gobernua bakar bakarrik dago agortua ideiari gabe eta berekudeak eta txapuza handi bat da, txapuza galanta da. Hori kontuan hartzekoa da, bueno, ba, bozera mailak berak ere etzuela barzinaren gestioa, barzinaren kudeak eta defendatu. Bestetik ere, agerian gelditu zen PSN-eren ardura gabekeria. psn ez du sinizgarritasunik eta PSN e, berriz ere albideratu izan du barzina, Nafarroako presidenta izaten jarraituko duela urrengo hilabeteetan bintzat. PSNek jarri zuen barzina e, presidentzian 2008an eta atzo berriz ere PSNek barzina presidenta izaten jarraituko duela albideratu izan zuen. Bestetik ere eta beste aldean argi dago aldaketa premiazkoa dela, beharrezkoa dela eta posiblea dela. Ezin dugu antzi Nafarroan berrogeita mazazpimila langabe daudela, Nafarroan e, aktivitate ekonomikoa erabat gelditua dagoela Nafar gobernuaren kudeak eta dela eta, eta bestetik ere Nafarroan gero eta pertsona gehiago daudela, bueno, ba, pobrezian, daudela esklusio sozialan, eta hori da daukagun errealitatea, eta horri aurre egiteko alternatiba beharrezkoa posiblea da ere, eta premiazkoa, eta beraz, alternativa hori eraikitzeko Euskal Herria Bildu prest dago, lanean aritzeko prest dago, eta jakina alternativa horrek izan behar ditu oinarri batzuk. Lehen da bizikoa, ustelkeriari ez, ustelkeriaren aurrean tolerantzia zero izan behar dela. Bigarren goa, beste demokrazia eredu bat eraiki behar dela, zeinak gizartearen anistasun guztia kontuan hartuko duenek eta baita ere, Bueno, ba, Nafarroako anistasuna kontuan hartuko duela jendarteari politikan parte hartzeko tresnak emanez eta bestetik ere behar beharrezkoa da krisialdi egoerari, langabeziari, eskluso sozialari aurre egiteko beste eredu eta beste kudeak eta, eta beste gestio ekonomiko eta sozial bat. Horren oinarriak atzo mai gainean jarri izan genituen eta horren inguruan lanean aritu behar gara, Euskal Herria Bildu pres dago lanean haritzeko aritzeko gaurtik bertatik eta gainentzeko ezkartiar, e, diren edo bere burua hartzat daukaten alderdiei ba, gure eskaria ematen diegu eta bueno, ba, alternatiba horren gainean lanean jarduteko hemendik aurrera.